Atxaldeon denei, zazpik esaten joan, betiko ohiturekin eta iluna ikusita, seiak badia ja, Nazaroko plenoai ekingo dio. Bai, kasu honetan ez daukagu iraileko urriko plenoko aktarik, ez du denborik eman transkribatzeko, aktaren onarpenik beraz ez daukagu urrengo hilabeteako utziko du, bai? Orduan, aurreko hilabetekoa eta gaurkoa pasako ditugu onartzeko, ados. Bigarren puntuan, hilabeteru izaten daun bezala, dekretuen zerrenda pasa zaizue, 1362tik, 1529 zenbakidun dekretuen zerrenda, ez daitu honen inguruan zalantzarik edo ez aurrengo dugu orduan. Bigarren puntua, zerbitzu sozialak herritarrentzako zerbitzun batzordera txikitzeko puntua da. Hemen aipatu, aurreko pleno batean udaran, jada aipatu genuen, azaroaren batean Gipuzkoako Foru Aldundiak aldinekoen egoitzaren gestioa hartuko zuen momentuan, Hernaniko udaleko zerbitzu sozialak erakunde autonoma desegin egingo zala, eta momentu hortatik aurrea oinarrizko zerbitzu sozialak udaleko departamentu izatera pasako ziala, bai? Beste departamentu guztien moduan. Hortaz, orain arte zerbitzu sozialak zuzendaritza batzorde autonomo bat izan dute, hori desegin egiten da, eta hemendik egingo dira udaleko gainontzeko departamentuak bezala egingo dira tramitazioak. Horrek esan nahi du, batzorde informatzaile batea izango dula, eta gero erabakiak edo tokiko gobernu batzarrean, edo hemen plenoan hartuko diala. Hortarako, batzorde informatzaileetan txertatzeko plenotik pasa behar dugu, bai? 2020ko ekainan 20an egin genuen oizkanpoko osoko bilkuran, onartu genuen 3 batzorde informatzaile izatea eta batzorde informatzaile bakoitzean ze departamentutako gaiak landuko genitun. Hortaz daukagu tokiko garapenen batzordea, herritarren gaietarako batzordea eta antolakuntza batzordea. Kasu honetan, proposatzen dena da, zerbitzu sozialen arloa herritarren zerbitzurako batzorde informatzaile barruan sartzea. Eta bertan landuko dian gaiak, edo zerbitzu sozialen departamentuan landuko dian gaiak, batzorde informatzaile hortatik pasatzea. Honen inguruan zerbait? Ados, bozkatu inbar dugu hau ez? Patxi, bozkatu inbar dugu? Bale. Zerbitzu sozialak herritarrentzako zerbitzuen batzordera atxikitzaren aldeko botuak. Aho batez onartuta gelditzen da beraz. Hirugarren puntura pasako gea, eta kasu honetan 2022ko taxi zerbitzuko tarifak onartzaren puntua da, eta korok azalduko egu. Arratsaldeon. Urtero bezala aurten ere, datorren urteari begirako taxi tarifak onartu behar ditugu. Bakizu, taxi tarifak Buruntzaldeako eskualdeko batzordean erabakitzen diala, eta gero hortinga proposatzen diala plenora. Bertan parte hartzen duten udalerritik aparte taxi bi elkartek hartzen dute baita ere, Gipuzkoako taxi elkartea eta Gitax elkarteak, eta bi elkartek proposatutakoa da 2020tik 2021 urte bitarteko KPI-aren igoera aplikatzea. Hau da, 2,9-ren igoera aplikatzea 2022ko taxi tarifetan. Eta Buruntzaldeako taxi eskualdeko batzordean hori onartu zen, eta gaur hori datorkigu ekartzen dugu plenora bere onarpenerako. Eskerrik asko, Koro, honen inguruan zerbait? Bozketara pasako ga orduan. 2022ko taxi zerbitzuen tarifak onartzaren aldeko botuak. Puntu hau ere beraz, hau batez onartuta gelditzen da. Laugarren puntura pasako gea, kasu honetan, Hernaniko udalaren eta Ereñozuko toki erakunde txikiaren arteko harremanak antolatu eta funtzionamendua arautzeko erreglamenduaren behin-behineko onarpena dakarkigu eta hau ere Korok azalduko dugu. Bai, 2010ean sortzen da Ereñozuko toki erakunde txikia,
urte hortek geroztik eta orain arte Hernaniko udala eta Ereñozuko udalaren guk auzo udala deitzen diogunaren artean elkarlana eta koordinazio iraunkorra izan da, baina egia da ez dela reglamentorik edo arautegirik egon, ez da arautua egon. Orduan, hain zuzen ere, funtzionamendua arautzeko reglamentu honen helburua da, bi erakunden arteko harremana nolakoa izan behar den adostea, antolatzea eta ordenatzea, eta nork bere eskumenak behar bezala gauzatzeko tresna egoki bat izan beharko luke. Hori da asmoa. Eskumenak zehaztu eta antolaketa eta ordenamendu bide horretan birakunden artean adostutako reglamentua da proposatzen duguna. Alegia, aldez horretikan landutako erreglamentu bada bi erakunden artean eta gero ondoren batzordean pasadana. Arautegi honek labur bilduz ze oso luzea da eta xetasun asko ditu, sei atal ditu, ez da? Lehenengo atalak biltzen ditu xedapen orokorrak deitzen direnak, eta bertan dokumentazioa, erregistroa, espedientek, administrazio elektronikoa, gardentasuna, eta olako beste hainbat puntu zehazten ditu. Bigarrenan, antolaketa eta funtzionamentua, alegia zein egitura izango duen Ereñozuko erakunde txikiak, zuzendaritza organoak eta gainontzekoak nola osatuko diren eta hauei dagozkien betebeharrak eta eskumenak. Hirugarrenak, toki erakunde txikiaren eskumenak eta ahalmenak. Hernaniko udalak Ereñozuren esku uzten dituen eskumenak zerrendatzen dira. Hala nola bide publikoetakoak, azokak, hezkuntza, kultura, euskera eta gainontzekoak. Eta baita ere, erreglamenduak eta antolatzeko izango duen ahalmenak ere jasotzen dira. Beti ere, Hernaniko udalak beretzat gordez esku ordetutako eskumenen erabilera kontrolatzeko ahalmena. Alegia, beti ere, Hernaniko udalak izango du eskumen horien kontrola egiteko ahalmen hori edo esku ordetze hori. Eta laugarrengoan biltzen dira baliabideak eta aurrekontuak, eta honetan zehazten da Hernaniko udalak egingo duen ekarpen ekonomikoa eta zein oinarritan hartuko dituen irizpide horiek, ezta? Zein irizpidetan oinarrituko dan ekarpen ekonomiko hori egiteko. Eta era berean, ze gastuen kapituluen baitan egiten den eta hori dagozkion ehunekoak ere bai jasotzen dira. Bosgarrenean, bi erakundeen arteko harremanak nolakoak izango diren, informaziorako eskubidea, parte hartzeak eta jarraipen batzordea arautzen da, besteak beste, eta honekin batera, jarduteko prozedurak, zerbitzu sozialak, hilerria, kontratazio, hitzarmen, basozaintza eta barretan. Eta azkenean, eta azkeneko puntuan, beste erakunde eta entitateekiko harremana, alegia, erakunde administratibo edo ofizialekin, eta mankomunitate, partzuergo eta beste abarreko erakundeekin. Labur bilduz, arautegian jasotzen dana, hoxe da, atalez atal, nola antolatuko dan eta nola ordenatuko ditugun gure arteko harremanak eta nola funtzionatuko dugun. Eskerrik asko koronen inguruan, zerbait aipatzeko, zuzenean bozketara pasako gaurdun. Hernaniko udalaren eta Ereñozuko toki erakunde txikiaren arteko harremanak antolatu eta funtzionamendua arautzeko erreglamenduaren behin-behineko onarpenaren aldeko botuak. Hau ere, aho batez onartzen da beraz. Honekin bosgarren puntura pasako gea, Beterriburuntzako mankomunitatean parte hartzeko udal ordezkarien izendatzea da. Jakina da ez da lehenengo aldiz gai hau plenotik pasatzen dana, eskualdeko 6 herrien artean prozesu luze bat daramagu behingoz estruktura funtzional bat sortzeko, kasuntan mankomunitate bat. Aurreko irailean 28ko plenora ekarri genuen estatuto horrek izango ditun, mankomunitate horrek izango ditun estatutuen onarpena, hau batez onartu zen, baina ez genitun udalak mankomunitatean izango ditun ordezkariak izendatu. Orduan gaur falta zitzaigun parte hori ekartzen dugu. Orduan, Hernaniko udalak bi ordezkari izango ditu mankomunitateako organo gorenian, bi ordezkari titular eta bi ordezko. Orduan,
Proposamena da titular bat ni neu izatea, Xabier Lertxunde Asteaso Izarra, eta nire ordezko Oier Agirre Saro Belizaso izatea, eta beste titularra Patxi Ibarguren Etxeberria, eta haren ordezko Ane Ibarburu Lizeaga izatea. Honen inguruan zerbait, bozketara pasako gaurdun, Beterri Buruntzako mankomunitatean parte hartzeko udal ordezkaritza honen aldeko botuak. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos alderdien aldeko botuak, kontrako botuak. Ez dago kontrakorik. Eta abstentzioak. Euskal Alderdi Jeltzalearenak eta Alderdi Sozialistaren abstentzioak. Hontaz, beraz, onartua gelditzen da Beterri Buruntzan Hernaniko udalak izango ditun ordezkariak. Seigarren puntura pasako gara, kasu hontan Bilbao Musika Eskola eta Hernaniko Musika Eskola Publikoaren arteko hitzarmena sinatzea da lanpoltsak modu bateratuan kudeatzeko eta gai hau ere Korok azalduko digu. Bai, bueno, ez da lehen aldia, gai hau datorrela plenora, ez dakit gogoratu guzaten, guain dela 2 urte izan zen lehen aldia lanpoltsa bateraturako egin zen proposamena eta hitzarmena. Orduan Donostiakin izan zen, Donostiako Musika eta Dantza Eskolarekin, izan zen oso prozeso luze baten ondoren, eta zenbait herri asko atxikitu zian hitzarmen honetara, eta orduan hartu zen konpromisoa izan zen 2 urtetik behin sinatuko zela hitzarmena, eta txandatuz erkidegoko hiriburu desberdinak hartuko zutela horren ardura. Alegia, lehenengo urtea Donostia izan bazan, bigarrengan Bilbo izango zala. Orduan, orain sinatzea goazen hitzarmena Bilboko musika eta dantza eskolarekin izango da. Guretzako, proposamena oso ona da, guretzako, eta nik uste erkidegoko musika eskola gehienentzako, lanpoltsa bateratzuak ekitzea oso onuragarria da, bai musika eskolentzako, udaletxentzako, baina baita ere langilentzat beraintzako ere, azken finean, prozeso bat eginda eta zerrenda bakar batean egonda ekiditzen da, azterketa oposizio beste olako mida gauza eta dena, bateratu egiteak, meseditzen gaituzte denoi, ez da. Aurten Bilbokoekin hitzarmenak. Honen inguruan zerbait aipatzeko, bozketara pasako gara zuzenean. Bilbao Musika Eskola eta Hernani Musika Eskola Publikoaren arteko hitzarmena sinatzearen aldeko botuak. Aho batez, onartuta geratzen da hori bai. Eta honekin mozioen puntura pasako gara, gaur mozio bakar bat daukagu, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeek adostutako mozioa, interes publiko goreneko proiektuen erregulazio berriari buruzko mozioa, eta Matxin eta Jaionen artean irakurriko dute mozioa. Aurre. Kaixo, Etxaldeon. 2021ko azaroaren 5ean Eusko Legebiltzarreko jasangarritasunaren, ingurumenaren eta ingurune naturalaren batzordean, talde parlamentarioek Euskadiko Ingurumen Administrazioaren lege proiektuari aurkeztutako zuzenketak antolatzeko ponentzia eztabaidatzen ari zirela, EAJ eta PSE talde parlamentarioek Euskal Autonomia Erkideko lurralde antolamenduari buruzko maiatzaren legea aldatzea proposatzen zuten, 71. zuzenketan. Ingurumen Administrazioaren lege proiektua izapidetzen ari da Eusko Legebiltzarrean, eta zuzenketak aurkeztu ondoren Legebiltzarreko prozeduraren fase aurreratuan dago, epe laburrean onartu dadin. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako lege proiektuari aurkeztutako zuzenketariko baten xedea Euskal Autonomia Erkideko lurralde antolamenduari buruzko legea aldatu eta figura berri bat arautzea da. Hau da, interes publiko goreneko proiektuen figura sortzea. Aldaketa horren bidez, Eusko Jaurlaritzari ahalmena ematen zaio ustezko ingurumen hobekuntza izan dezakeen edozein azpiegitura interes publiko goreneko proiektu izendatzeko. Baldin eta sustapen publikoa badago, hala nola energi berriztagarria sortzeko proiektuak, zabortegiak, araztegiak, erausketa proiektuak eta bar.
Gainera, etzaie aterik isten beste proiektu mota batzuei, hala nola ekipamendu handiei edo bestelakoei, baldin eta ingurumenaren aldetik nolabaiteko justifikazioa badute. Eremu degradatu batean planteatutako ia edozein proiektu, esaterako antzinako hondakindegi batean golf zelai bat, adibidez. Neurri horrek kolokan jarriko luke indarrean dagoen lurralde antolamenduaren berme sistema eta eragin handia izango luke udalen autonomiaren printzipioan. Interes publiko goreneko proiektu gisako adierazpena proposatzen den moduan, ustezko ingurumeneko hobekuntzak ekar litzakeen edozein proiektuaren aurrean benetako hobekuntzak izan litezkenak edo erabaki politiko hutsak izan litezkenak ustezko hobekuntza horiek erabateko hierarkia izango lukete eta egungo lurralde antolamenduko tresnak saihestuko lituzke. Hala nola, hiri antolamenduko plan orokorra, lurralde plan partziala, lurralde plan sektoriala edo lurralde antolamenduen gidalerroak. Hala gertatuzkero, orain, interes publiko goreneko proiektuera egokitu beharko lirateke eta beharrezkoa diren barne aldaketak egin ere bai. Figura hau beraz, lurralde eta hirigintza plangintzaren inguruan ezarritako adostasunaren aurkako eraso bat da. Toki eremuko autonomia eta demokrazia nabarmen urratzea. Udalari ez baitzaio aukerarik ematen bere lurraldearen barruan desegokitzat jotzen dituen erabilerak mugatzeko. Udal autonomiaren printzipioa babesteko eta printzipio honek lurralde antolamendurako eta ingurumena babesteko tresnekin duen lotura ere babesteko, bidezkoa da ondoko proposamena egitea. Kezka handiz ikusten dugu ingurumen administrazioaren legea laster baldintza horietan onartu ahal izatea. Hori dela eta, Hernaniko Euskal Herria Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeek honako mozio hau aurkeztu du osoko bilkuran eztabaidatu eta onartzeko. Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko, Matxin. Hernaniko udalaren osoko bilkurak adierazten du lurralde antolamenduari buruzko legeak interes publiko goreneko proiektuen figura jasotzearen aurka dagoela. Eta baita ere, gure udalaren toki autonomiarentzat kaltegarria den eta gure toki demokrazia urratzen duen beste edozein tresnaren aurka dagoela. Eusko Legebiltzarrari eskatzea errespeta dezala udal autonomiaren printzipioa eta lurralde antolamenduko eskumena garatzeko eta gauzatzeko duen ahalmena. Eskumen horiek egungo araudi erregulatzailearen esparruan ezarrita dauden moduan. Hernaniko udaleko osoko bilkurak Eudel Euskadiko udalaren elkarteari eskatzen dio udalaren udal interesa defendatzeko jende aurrean adieraz dezala, aurka dagoela eta dagozkion kudeaketa guztiak egin ditzala lurralde antolamenduari buruzko legea aurreko puntuak deskribatutako moduan alda ez dadin. Eusko Legebiltzarrari eskatzea lurraldearen antolamendurako eta ingurumena babesteko sistemaren egungo bermeak urra ditzakeen interes publiko goreneko inolako proiekturik ez dezala ezarri. Eta azkenik, Hernaniko udalaren osoko bilkurak mozio honen edukia Eusko Legebiltzarrera eta Eudel Euskal Udalaren elkartera bidaltzea erabaki du. Eskerrik asko. Pentsatzet honen ingurun errunda bat edo irikiko dugu, Alderdi Sozialistak ezerrez, bale, ez aide Elkarrekin Podemosek zerbait aipatu nahi duen, EAJak bai, Andoni. Arratsaldeon. Bueno, nos llama la atención que una ley que se está trabajando en el Parlamento Vasco y en el Parlamento Vasco tenemos representación todos, venga al pleno de este ayuntamiento. Me imagino que el trabajo lo tendrá que hacer nuestros representantes, nuestras formaciones políticas en el Parlamento. Pero bueno, esta ley no es una ley nueva, es una ley nueva que se estará haciendo en Euskadi, porque en Europa está la Directiva Marco Europea del Agua, que hace exactamente lo mismo
con los municipios, con los países y con todos. Ellos consideran que es lo más interesante y se hace al margen de la autonomía municipal. Creo que el Gobierno español, en el que creo que está Podemos, uno de los firmantes de esta moción, tiene una norma similar para varios ámbitos. Entre ellos, hace carreteras, vías de trenes, puertos, etcétera, donde consideran que es más interesante para el Estado, sin analizar si el municipio por donde van a pasar esas infraestructuras o se van a colocar esas infraestructuras afectan a los municipios o lo que piensan los municipios. El Gobierno de Navarra cuenta con una ley similar y otras autonomías también. Y creemos que nadie ha intentado derogar esa ley. El Ayuntamiento de Hernani, teniendo delante a los ciudadanos, si considera que un vial, por ejemplo, tiene un interés general, expropia o hace que algunos ciudadanos o parcelas en su desarrollo urbanístico tengan que pagar ese vial. Creemos recordar que cuando se puso el puerta a puerta y gobernó Bildu en la Diputación, una de las propuestas que hizo para que la fracción resto se recogiera eran balas que iban a ir en cuevas o en canteras, por lo menos eso se dijo, y en ningún caso, igual no recuerdo porque fue hace años, pero creo que en ningún caso se iba a tener en cuenta lo que pensasen los municipios titulares de esas canteras, ¿no? Y no entendemos por qué se quiere privar a Euskadi de una ley que ya tienen otras autonomías, el Estado y Europa. Y nosotros no vamos a votar en contra de la moción por lo que ya he explicado. Pixkat erantzunez, aipatutakoak ez. Esan duzu, arreta ematen dula, zergatik olako lege baten proposamena udalea datorren, gure alderdi politikoek edo Eusko Legebiltzarrean ordezkarik badituztenean. Honea dator aldarrikapena udal autonomia zapaltza dihoaztelako. Eta esan dezakegulako azkeneko urteetako erasoik larrina egiten nahi izatela EAJ eta PS udalen kontra, eta nahi harritzen hau PSek hitz egin nahi izatea gaur. Eta pena ere ematen dit, ze lege honen kontrako mozioak PSek beste herriren batean babestu ditu eta sartu ditu. Ez dut ulertzen zergatik Hernaninez. Ez dun hori egin. Eta horregatik dator. Eta impotentzia batetik dator. Eta pentsazazuen nola indezuen lege proposamen hau. Nola junda? Lege proposamen badator, ingurumen administrazioko lege proposamen badator. Eta denak ere kokatu gaitezen nola funtzionatzen duen honek. Eusko Legebiltzarrak lege bat proposatzen duenean, lege hori zuzenean pasatzen da eudelera, eudelek aztertu dezan, udal autonomiari erasotzen zaion edo ez. Claro, artikulu hau ez da sartzen lege proposamen hortan. Orduan, eudeleri pasatzen zaionean, hau ez dago. Zer egiten dute EAJak eta PSek? Emendakin bat bere legeari artikulu hau sartuz. Alegia, nik diseinatza bali bade lege bat, kasu honetan PNVek eta PSek elkarlanean egindako lege bat diseinatuta, aurretik emendakin hau, aurretik proposamen hau ez egon, edo taktika bada eudelera ez iristeko emendakin hau. Eta hortik dator impotentzia, eta hortik dator herriz-herri, bai Bilduk, bai Elkarrekin Podemos eta zenbatetan PSek mozioak sartzea. Ze eudelen, Euskal Herria Bilduk eudelen gai hau atera du. Eta gai hau PSek eta PNVek ez dute tratatu nahi izan. Eta hortik dator. Esaten degunean, udal ordezkaria gehala, gure herriko ordezkari, askotan komentatzen dugu, eta parez esaten dugu ez, simple concejal de este municipio, gu ere hemengo herri hontako ordezkari ganean, nola babestu daiteken, eskenez, ulertza iristen,
nola babestu daiteken lege bat, guri inposatu diezadizkigukenak proiektu batzuk gure arau guztien gainetik. Eta Hernaniko zinegotziek hori babestea. Ez dut ulertzen. Ulertzen detena da, alderdi batek jokatzeko modu bat dula, interes batzuk ditula, eta saltatu nahi dula dena hori egiteko. Eta hortik datorrez, hemen kezkagarria dana da, atzeko atetik lege honekin egin nahi dana. Ze, ingurumen lege hau proposatzen da, emendakin bat sartzen zaio eudelek ja aztertuta daukanean, emendakin horrek egiten duna da lurralde antolamenduko beste lege bat aldarazi. Hori da egiten duna. Eta jokatzeko modu tranpatiba dalako. Atzeko atetik sartu nahi delako emendakin batzuk eta neurri batzuk herrien autonomiari eragiten digutenak. Horrek ze esan nahi du? Lege hau aurra baldin badihua ze ondorio dauka honek? Jaurlaritzak erabaki dezakela, eta kasu honetan PNV-ek eta PSek erabaki dezaketela proiektu bat, Hernaniko arau subsidiarioak saltatu ditzakena. Hernanin arau subsidiarioak herritarrekin batera egindako Hernanin eta toki guztitan APOak, arau subsidiarioak, herritarren parteatzerekin egiten dian arauak dira. Eta lege honetan, defendatu nahi dena eta aplikatu nahi dena da, parte hartze hori eta herritarren iritzi hori eta udalen autonomiari zapaldu eta gainetik jartzea. Orduan, horregatik guztiatik dator, udaletarat, ez Hernanikora bakarrik, emendakina, mozio hau. Jokatzeko modua ez dalako zuzena izan, eta ez dalako bat ere zuzena izaten ari, eta hemen eskatzen den gauzetako badala, eudelek, udalen interesak defendatu behar ditun elkarteak, gaio tratatu behar dula. Eta salatu behar dula, zer pasatzen ari dan gai honekin. Eta horregatik dator, gaio behar-beharrezkoa dalako eta behar-beharrezkoa dalako sozializatzea, zer aidan pasatzen eta nola jokatzen dezuen PNV eta PSOek legen honen inguruan. Ze igual, zuen interesa hori izan, inorretze dila enteratu. Baina zoritxarrez, enteratu ga. Badakigu zena jokatzeko modua eta zer dan egin nahi dezuena. Eta hori da, guri dagokiguna, udalen autonomia defendatzea eta hortan nahi ga. Noni, horre. Bueno, yo creo que es complicado intentar esconder nada cuando el Parlamento Vasco es un ámbito abierto, cuando está lleno de periodistas, cuando se hacen públicas las noticias, se hacen públicos todos los comportamientos que hay ahí. Yo no sé por qué nos rasgamos las vestiduras, insisto en esta ley. El Gobierno de España tiene una similar, Navarra tiene una similar, creo que nadie ha negociado ni con Navarra, ni con el Gobierno de Navarra, ni con el Gobierno español para apoyarle, por ejemplo, los presupuestos de 2022. Uno de los elementos de negociación es que no tenga ese privilegio, creo que nadie ha dicho nada. Esas leyes se están aplicando en el tren de alta velocidad, por ejemplo, o en las carreteras que hacen a nuestro alrededor, y yo, en los años que llevo aquí, nadie se ha quejado de que invadan las competencias municipales. Vuelvo a insistir, hay otras autonomías que tienen algo similar y, bueno, la estructura institucional aquí son ayuntamientos, diputaciones y gobierno. Yo no creo que solamente los ayuntamientos hagan públicos, o sea, los ciudadanos se enteren de lo que pasa en Euskadi porque lo digan o porque se trate en los plenos de los ayuntamientos. Yo creo que todas las instituciones, los ciudadanos se pueden enterar de todo lo que pasa en las instituciones simplemente con leer la prensa, ¿no? Y yo creo, porque como yo soy del PNV, creo que lo que haga el Gobierno vasco en el tema medioambiental, bueno, pues igual es diferente a lo que haría H. Bildu o Podemos, pero yo creo que se hará todo con las garantías suficientes como para que el requisito principal sea el mantener o mejorar el medio ambiente. Entonces, yo no considero que en este caso sea un ataque a la autonomía municipal diferente a lo que pasa en otros ayuntamientos, perdón, lo que pasa
con otras instituciones y que no hemos dicho nada, nunca ni nada. O sea, cuando nos ha afectado porque otras instituciones toman decisiones que nos influyen a los municipios, ¿no? Y por eso nosotros volvemos a decir, es una ley que si el trámite no ha sido ilegal, es un trámite legal, que si, insisto, que tenemos representantes de todas las formaciones políticas para trabajar, negociar y acordar en el Parlamento Vasco y que nosotros aquí, en este ayuntamiento, vamos a votar en contra. Zer zaila izan behar duen zuen papera gaur, Andoni. Benetan esatet, Zer zaila izan behar duen, udal ordezkari bat izan da, nolabait defenditu alizatea lege hau. Iruditzen zait oso paper zaila daukazula, eta, bueno, paper zaila denei tokatzen zaigu, eta gaurkoan zuri tokatzen nahi zaizula, ze argumentuak, nolabaitekoa dira. Erabakiak hartzen dira beste erakundeetan udale iragiten dienak? Bai, noski. Baina ez udala autonomia zapaltzen dutenak. Ze legeak daude. Eta udelago hori defendatu beharko lukena. Gauza bada, erabakiak hartzea eta bestia udalak autonomia bat badutela. Eta euskal udal legeak autonomia hori aitortzen diola udalei. Eta udalek badegula autonomia eta erabakitze bat. Esaten duzunean, estruktura instituzional badagoela, horrek ez du esan nahi, udalek ez daukaguna erabaki gaitasunik. Eske estruktura hortan, erakunde bakoitzak gure autonomia daukagu. Eta guru hemen legeaz hitz egiten naizea, aztu zaizu esatea, emendakin horrekin lurralde antolamendu lege aldatu nahi dezuela. Udalei autonomia kentzeko. Orduan, ulertzen dut zaila dela zuen papera, ulertzen dut argumentuak bota behar dituzuela, baina zaila diala argumentuak botatzea udal ordezkari izan da, eta hori, ulertzen dutela zuen papera zein den, oso zaila dela, baina guri dagokigula udala, Hernaniko udala eta udal guztiaren defendatzea, udal ordezkariak gan modun, ganenean, eta hori dala egingo deguna, Hernaniko plenoan, eudelen gaudenian, eta gure kasuan ere, gure legebiltzarkidek egingo dutena Eusko Legebiltzarrean ere. Bai, azkena taukatzeko, no? Bueno, de verdad, yo no estoy sufriendo por lo que estoy diciendo, de verdad. O sea, no me está costando, ni estoy sudando, ni estoy sufriendo. Yo estoy convencido de que esta ley se aprobará por el Parlamento Vasco con las aportaciones de todo el mundo, será mejorada, servirá para que en un futuro servirá para mejorar el medio ambiente, o sea, si los requisitos son esos para poder aplicar la ley. Y bueno, de verdad que no. Yo entiendo también el papel que os toca a vosotros, que en el Gobierno hay mayoría absoluta, como hay aquí, y que bueno, pues cuando hay mayorías absolutas todos sabemos lo que nos pasa, los que estamos en la oposición en una institución y los que están en la oposición en la otra institución. Si el que gobierna tiene mayoría absoluta, pues bueno, pues unas veces unos nos toca sufrir y otras veces les toca a otros. Pero ya os digo que yo, defendiendo esto, no estoy sufriendo en absoluto, porque de verdad que nosotros creemos, o igual somos demasiado buenos o somos demasiado ingenuos, pero yo creo que todos estamos trabajando y trabajaremos para que, bueno, con el objetivo de mejorar el medio ambiente. Bukatzeko, replika modun ere, gai honetan sufritzen ez bat zeateai udal ordezkari izan da, horrek ere zer esan handia ematen din neri ere, ez? Udal ordezkari izan da eta ikusita zer eraso datorren horrekin. Eta berriz ere argumentuetara joa ez maioria absoluta konparatzen hastegea, nik esango izu gauza bat. Maioria absoluta batean gaude, baina sekula ez dugu egin, PNVek eta zuek lege honekin egin nahi dutena. Dala, atzeko atetik sartu nahi izatea emendakin batzuk. Maioria absoluta daukagu,
baina maioria absoluta honek lan egiten du beste alderdi politikoekin, eta ez ditu atzeko atetik legeak sartu nahi izaten. Eta hori da desberdintasuna PNV-ek lan egiteko moduan eta EH Bilduk lan egiteko moduan. Zuek jaurlaritzan maioria absoluta daukazue, guk hemen Hernani maioria absoluta daukagu, zuek eta PSekin batera, baina lan egiteko moduak oso desberdina dira. Konparaketak ere kontuz, igual ez zaizue ondo etortzen konparaketarik. Honekin, mozioaren bozketara pasako gea, bale? EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeek interes publiko goreneko proiektuen erregulazio berriari buruzko mozioaren aldeko botoak. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeenak. Kontrako botoak. EAJ eta Alderdi Sozialista udal taldeen kontrako botoak. Honen bestez, mozioa onartuta gelditzen da. Eta honekin azkeneko puntura pasako ga, eskaera eta galderen puntura, ez dakit badagon, alde hortatik ez, EAJ-tik, Mikel lehenengo eta gero Andoni. Mikel. Bai, arratsaldeon, barkatu berandu iristeagatik. Komentatu nahi nizuen, agertu ziren, oendala hilabete tapiko agertu ziren pintada batzuk hor jarritzen dutela. Ez dira oso handiak, baina normalean garbitzen dituzute eta hor jarraitzen dute. Eta gainera batzuk daude eraikin historikoeko paretetan. Adibidez, Egino etxean, jauregian, eta Aierdi jauregian, Kiskal tabernako etxean. Plantillakin eginak daude, eta nik uste garbiketa garaia iritsi dela. Nahiko daude kasko osoan. Eta azken egun hauetan ere agertu da beste bat, Plaza Berriko pintada famatu hietik aparte, beste bat agertu da, plantillakin ere egina, baina hau handia, plantilla erraldoia batekin egina, Plaza Berriko paret batean, horma batean, Banko Gipuzkoanon parean, eta hori egia da, orain dela gutxi agertu dela, eta agian ez dizuete denbora eman garbitzeko, baina nik uste ere garbitu behar dela. Hori, eta batez ere pentsatuz, Hernaniko eraikin kaskoko eraikin historikoak, eraikin historikoei garrantzia eman nahi bat diogu, beraien normak txukun eta polit eduki behar ditugula, ez, denon artean. Eta aztu zait esatea ere, karbonerako etxe berritua, oindala gutxi berritua den paret txurietan ere badaudela holako bi, eta gainera dago beste bat, aspaldikoa endela 2 hilabete, 3 hilabete, aurretik beste bat egon zan, Aralarreko tabernako terrazaren aldean, beste zentzu baten, baina nik uste hori ere nahiko itxusia dela eta hori ere garbitu egin behar dela. Eta gaina etxe hori oindala gutxi berritu da, eta paret txuri horiek nik uste ez dutela merezi olako pintadak eukitzea. Besteri gabe. Eskerrik asko, Mikel. Andoni. A ver, nosotros queremos hacer una pregunta, a ver si existe algún, si ya nos ha llegado algún proyecto sobre el vial de la Florida Landare, si tenemos algún proyecto o un borrador o algo para del vial que va desde la rotonda de la Florida hasta Landare. Proiektu hori lantzen egia eta esan behar da, nahiz eta alderdi jeltzaleko bozeramaileak beste mota bateko adierazpenak egin, batzordean gai hori landu degula, alderdi jeltzaleari erantzun zaiola egin dituen galderak, eta batzordean landu nahi izan zanean alderdi jeltzaleak berak esan zula berak egindako galderak etziala zertan batzordean landu behar, eta horregatik etziala landu, baina batzordera alderdi jeltzaleak eramandako zalantzak
eta dudak argitzen saiatu ginala. Aurre proiektu bat bazegolako eta horren ezagutza badezuelako eta hortan teknikariak lanean aidialako. Baina honen inguruko informazioa badezue. Tenemos información, pero no porque es una información que nos haya dado el Ayuntamiento, y nuestra pregunta, que no es ninguna de las preguntas que nosotros hicimos al señor alcalde, que es la primera vez en 18 años que una pregunta directa al señor alcalde se iba a dar como respuesta en una comisión, eso ya se lo explicamos, y la pregunta vuelve a ser una pregunta directa que hemos hecho varias veces en otros plenos y en comisiones. ¿Existe algún borrador o un anteproyecto o un proyecto de ese vial? ¿Existe o no existe? Porque nosotros hemos pedido varias veces y siempre se nos ha dicho que en el ayuntamiento no existe. Entonces, queríamos saber si desde la última vez que preguntamos, que creo que fue hace 2 o 3 meses, ha llegado en ese periodo de tiempo. Udal teknikariak proiektu hau lantzeko kontratatu den teknikariakin batea proiektua lantzen ari da. Noski proiektu hori erakutsiko dela. Naiz eta zuek beti esan izkutuan gabiltzala eta hori esango dut, ze uste beharrezkoa dela azpimarratzea. Naiz eta zuek hori ulertu arazi nahi jendeari, proiektua lantzen ari dira, eta proiektua dagonean eta zirriborra dagonean noski batzorde batera eramango dela eta aurkeztuko dela, baina lanketa hori egiten ari dira. Eta errepikatu nahi dut, zuk egin dituzun galderak erantzun dira. Idatzi sartu dituzun galderak erantzun dira. Eta zuzenean niri esan zen idan, erantzuntzat ematen dituzu? Eta esan izun, bai Andoni. Aurrekoan sartu zen ditun galderak erantzun ditugu, erantzun tekniko batzuk zian, eta esan izun, erantzun horiek nere egiten ditut. Eta erantzun horiek idatziz pasazitzaizkizun. Orduan, ez dezazun berriz esan, galderei etzaiela erantzuten. Erantzun zaielako. Bai, eta beste mota bateko afirmazioetan ez nahi sartuko afirmazio horiek ez dialako pleno hontan egin. Baina argitu, informazioa eman zaizuela eskatu dezuen bakoitzean. Bueno, si nos vamos a desviar ligeramente hacia las preguntas que yo hice, las respuestas que me dieron, luego te devolví la argumentación a las respuestas sobre a las respuestas que me dieron. Supongo que te llegarían, porque creo que te las hice llegar, creo que por correo. Pero no obstante, nos llama la atención que la firma la adjudicación que se hizo a Salaverría Ingeniería se la hizo el 29 del 5 de 2019. Esa ingeniería, el primer punto, tenía la obligación, según el pliego, de entregar un borrador en los 90 días después de la firma del convenio. Si no tenemos nada en el ayuntamiento, que me consta que está claro que no tenemos, porque se sigue trabajando y acaban de decir de que no tenemos ningún documento, ni tan siquiera un borrador, se trabaja con Salaverría. Bueno, nosotros creemos o solicitamos que se proceda a la rescisión del contrato y que se inicie un procedimiento sancionador, porque creemos que los pliegos son para cumplirlos y, de hecho, ya nos gustaría saber quién tiene la responsabilidad de que no se haya hecho cumplir este pliego. Este pliego pone bien claro que en el segundo punto pone en la primera fase, redacción del proyecto de urbanización. Esta fase tendrá un plazo máximo de 90 días natural desde la firma del contrato. Y no se ha cumplido. Me parece correcto que estén trabajando, pero deberían estar trabajando los técnicos del ayuntamiento con la ingeniería los 90 primeros días. No puede ser que desde el mayo de 2019, que creo que han pasado bastante más de 90 días, no tengamos absolutamente ningún documento. Creemos, y me imagino que aquí está el secretario, que se ha incumplido este pliego y, por lo tanto, se debería iniciar el procedimiento que marca la ley para las empresas a las que adjudicamos un trabajo y no lo realizan. Sin más, nosotros solicitamos que se inicie el proceso de resolución del contrato y se inicie el procedimiento sancionador, porque si no, no sé si estaríamos incurriendo en algo, pero bueno,
si tenemos un pliego con unas bases y se le adjudica a una empresa que dice que va a cumplir estas bases y no las cumple, no sé, simplemente es por defender la independencia municipal, la responsabilidad municipal y los derechos que tienen todos los hernaniarras en que bueno, tienen los derechos de que se cumpla lo que pone, en este caso, en este pliego. Entonces, creo que se debe hacer cumplir lo que pone en este pliego y pedimos que se haga cumplir lo que pone en este pliego. Si no se hace cumplir, bueno, pediremos un informe de legalidad al secretario y bueno, ya nos dirá qué es lo que pasa. Saiatu zea autonomia municipal sartzea cuando no venía a cuento, gai hontan, responsabilit bai, baina autonomia ez. Ezin diozu buelta eman aurreko mozioaren kontua lasai, ulertzen dut. Nik esango nizuke ausarte izatea. Esan, afirmatu en que estamos incurriendo. Izan ausarta, Andoni. Esan dezu, no sé en qué podemos estar incurriendo. Afirmatu. Afirmatu. Izan ausarta. Bai? Bardun ezin, aurako adirazpenak. Zerbait ulertzera eman nahi badezu, afirmazioak egin. Izan ausarta, Andoni. Izan ausarta eta afirmatu zazu. Bai? Ez bota ideak ulertarazi nahian beste kontu batzuk. Yo he dicho, Orduan, afirmatu. Yo he dicho lo que tenía que decir y lo que me resulta extraño, bai. No, yo he dicho nada más de lo que tenía que decir. Yo creo, no sé, deduzco que si tenemos un pliego de condiciones y no se ha cumplido y no se ha hecho cumplir, algo estamos haciendo mal. Entonces, lo que nosotros solicitamos es que ese pliego de condiciones que ya no se ha cumplido, se siga el procedimiento que marca la ley, sin más. Y la responsabilidad es que se pidan a quien no ha cumplido ese pliego. Creo que no es extraño y creo que no es la primera vez que pedimos que se cumplan los pliegos y que se pida responsabilidades a los que teóricamente o en principio o al parecer no están cumpliendo con lo que han dicho que van a hacer. Vamos, creo que todos estamos defendiendo los intereses de los hernaniarras, en este caso también. Erabat ados, diskursoa rekulatu egin dezu, ez zalako ausarta izan, eta ez dezulako afirmatu edo ulertarazi nahi dezuna. En que estamos incurriendo galdetu izut, eta ez erantzuten ari, eta bueltatzen dezu. Bale, horregatik, bai. Eta noski gobernu honek argi daukala bere erantzukizuna zein dan, eta bere beharrak eta bere obligazioak zeintzu dian. Eta plegu bat betetzen ez danean, betearazten dala, eta neurriak hartzen diala. Baina tonu batekin hasi zea, eta nik uste atzera bota zehala. Eta rebajatu egin dezula tonua. Usted badakizulako, zure diskursak bide txarrera eramango zaitula. Horregatik. Esandakoa, kontratazio bat eginda dago, noski aztertuko dela, ekipo juridikoa badaukagu bai hirigintzan, bai kontratazioan pleguen jarraipen egiteko, enkargatu zitzaiena egiten ari dian, denboran egiten ari dian, edo ez ikusiko dutena, eta egindako enkargoa betetzen ez balin badute, edo betez balin badute, neurriak hartuko dianak beste egoera askotan hartu izan dian bezala, kasu honetan ere berdina. Eta proiektua dagoenean, noski erakutsiko dala. Noski erakutsiko dala. Guk ez dugulako inongo interesik atzeko atetik ezer egiteko. Maiare absoluta dukita ere, guk atzeko atetik ez dugu ezer egingo. Yo solo recuerdo que las mayorías absolutas deben cumplir la ley también, y que en las comisiones, por ejemplo, en las comisiones nunca se ha tratado, que yo recuerde, nunca se ha explicado la necesidad de una prórroga de este proyecto, nunca se ha traído un informe técnico en el que se dice que esos 90 días se iban a trasladar por no sé quién, no sé cuál. O sea, entonces,
a la vista de todo lo relacionado con ese proyecto, viendo cómo está, creo que no hemos hecho nada raro. Nosotros desde la oposición tenemos que pedir que se cumpla, en este caso, con lo que pone este pliego. Responsabilidades, suponemos que tendrá alguien. No tengo ni idea de quién tendrá las responsabilidades. ¿Quién tendrá la responsabilidad de que no se cumpla este pliego? Alguien lo tendrá que decir que entienda de esto. Yo, desde luego, no. Erabat ados. Maioria absoluta ukita legea betetzeko gaude eta legea betetzen dugu. Eta zalantzan jartzen baldin baduzu berriz esate dizut. Ausarte izan eta afirmazioak bota. Zait beste gairik badagon, bai, Jaione. Bueno, yo solo comentar, estas últimas lluvias ha vuelto a inundar el campo de rugby. Zubi me parece que, bueno, que ha salvado un poco la situación, pero creo que hacia el verano, creo que tanto rugby como fútbol se juntó con todos los grupos políticos para darle una vuelta a la situación de los clubs y creo que de modo colectivo hay que dar una solución. Estamos en noviembre y ya va la primera inundación y creo que a todos esos chavales y a todas las mujeres del rugby que juegan ahí, pues que se merecen también pues que la situación vaya cambiando y eso se tiene que hacer en colectivo. Entonces, pues eso, ánimo y a ver si damos una solución a eso. Bai, erabat ados, badakigu soluzioa ez da erretxa, ibai baten ondoan erakunde desberdinen arteko elkarlana behar dalako, soluzio desberdinak edo proposamen desberdinak egin izan dira, zailtasunak dituztenak badakigu ez, ibai ondoan egoteak zer daukan, eta ibaian inundazio eremuak ere zabal hartzen dutela ez. Kasu honetan, atzo hurbildu nintzen landarera egoera ikusteko, eta gero arratsaldean rugbyko zuzendaritzarekin, ane eta biok bildu ginen, eta igana bilatzen ikusten da, oraindik ere luzatu daitekeela zelai hori entrenatzeko eta jokatzeko moduan egotia, orduan bai inguruko herrietan alternatibak eta inguruko herriekin harremanetan jartzen bitarte honetan mentzat beraiek entrenatu ahal izateko. Izango litzake hasiera bateko soluzioa egoera honi aurreiteko eta aurrea behi da bai hasi behar degula, hasi ez, jarraitu behar degula erakundei ere egin behar dituzten interbentzioak azkartu ditzaten egoera hobetu ahal izateko. Ez dakit, beste gairik ez balin badago, hemen utziko dugu azaroko plenoa eta datorren hilabetean ikusiko gara. Eskerrik asko.